etxera bidea gertu lelopean, esan nahi deguna da, ba, Euskal Herriratzeak eman behar direla, oraindik 60 bat preso geratzen dira Euskal Herrian egoteko, eta hori guretzako, ba, elkarbizitzarako bere biziko garrantzia duen pausoa dela, baina baita ere bai, ba, bueno, beraien etxeratze prozesu horretan, gradu progresioei bide hori parez pare irekitzeko garrantzia, bigarren graduan egonda baimena jasotzeko edo hirugarren graduan jasotzeko dituzten oztopoei edo oztopo hoiekin amaitzea behar beharrezkoa dela eta pausoak eman diren arren egoera horretan ere bai, ba oraindik egoera normalizatu edo legeak dioen bidea parez pare irekitzeko presoei ba luzea da oraindik edo urruti dago eta guk garbi daukagu urte luzeetan eman diren pauso guztiak ez direla posible izango herri aktibazio edo herri mobilizaziorik gabe. Konponbiderako pausoak ere bai, iparraldean eman ziren armagabetze eta gero presoak gerturatzearen pauso guzti horiek ere ba, gizartearen aktibaziori gabe etzen lortuko eta guk ere garbi daukagu aktibazioa eta mobilizazioa beharrezkoa dela muturreraino eraman nahi baldin badugu presoen etxeratze prozesu hau eta salbuespenezko neurri guztiak altxatzea nahi baldin badugu. Animo denoi eta jarrai dezagun bidea. Preso, ieslari eta deportatuen etxerako bidean jarrai dezagun lanean, lortuko dugu eta. Thank you.